Bergarako Xabier Maria Munibe plaza honetan urbanizazio plan berri bat egiteko proiektua da honakoa. Bergara, kultura aldetik herri aktiboa dela ikusita eta hauek kalera ateratzeko azpiegituren urritasuna ikusita, erabila anitzetarako balioko lukeen eszenatoki iraunkor bat bertan kokatzea da proiektu honen helburua. Hainbat ekitaldi egiten dira urtean zehar bertan, eta hauek burutu ahal izateko, sarritan, udaletxeko kamioira erabili izan da. Honek dituen lankarga eta gabezia kontutan hartuta. Hortaz, egunerokotasunean, plaza honi bizitza emateko asmotan, aurrentzako aisialdigune estali bat ere bertan ipintzearen beharra sumatu da. Izan ere, Bergaran ez dago aurra jolastu ahal izateko estalitako gune askorik. Aurren aisialdigune hau gainera, ez da ohikoa izango. Izan ere, bertan jarriko diren jolasak imaginazioa lantzekoak izango dira. Azken aldian, geroz eta ohikoagoak diren, playground izeneko jolasak ipiniko dira, hain zuzen ere. Orokorrean, proiektua osatzen duten bi guneak bata bestearekiko aberasgarriak dira. Izan ere, eszenatokiaren erabilera ematen den bitartean, euria eginez gero, jolasguneko estalkiak ere, ekitaldiko estalki bezala funtzionatuko luke. Gainera, bi gunea lotuko dituen tarteko estalki bat jartzeko aukera ere izango du proiektu honek. Honela, ikusnegunearen estalitako zatia handiagoa izan dadin. Orain arte egin diren ekintzetan, hori lortu nahi bazen, udaletxeko karpa ipini izan ohi da, honek eskatzen duen lanarekin. Proiektu honek beraz, hau dena arrastuko du, ipini beharrekoa bi guneen arteko estalkia soilik izango delarik, eta hau jartzea oso erreza izango da. Azkenik, aipatzekoa da, proiektu hau azkenaldian Bergaran eman den iralak arealen masifikazioari aurre egiteko modu bat ere badela. Erdigunean dagoen bizitza pixka bat sakabanatzeko eta azken urteetan galtzen joan den bidegurutze eta kaleari bizitasuna emateko.